Eguerdion, Txorinetarrok, Zigor, Patrizia, Gazigoso, eta gaurkoan Izaskun Moianobe bai. Gure bi basuekeko lankidia, eta horri da eskaera bat egin josku. Bai, famatuen egonean, bermiotar bat behar genuen, ze bermio izango da Bizkaiko herri famatuenetako bat, edo bertako behintzat entzun arazten egiten dira, eta Izaskunek eskari bat indigu, aurratu genizuen atzo pixka nondik jongo zan, Gazigoso, onena bera eaitzia izango da. Apa bikote atzaldeon. Niri normalien asko koskaten daz, gozu eta gazizen artien aukeratzie. Orduan, eskubiderik zeuerin mongotziti, Bi proposamen edaz nator, bi errezeta. Alde batetik, menu bateko sarrerie edo lehenengo platera izan aldan porru pastela. Zelan ikusten zuge, hiri asko gustatu pastelako. Edo bestela, menu baten azkenien jan aldorgun, ze ni postrezale amorratuenaz. Orduen, gaietatzu osasuntzu batzuk, edo adibidez badakizu kafiga sartzen dizen platanosko gaieta osasuntzuak txokolatea apur bategaz, ez dakitz. Zelan ikusten dozuile, bi aukeraketak onak, baten bat aukeratu doko dozuile, edo bizek ingo dozuilez. Oso gana. Bisek egin gauz, Izaz, bisek egin gauz, eta, pastela gazia, kasu honetan, eta, gaieta edo madalena zure kasu, kontua da, legunean gaietak, berak eskatuteko gaietak, legunean ingen dituenak, hauek ingen dituenak, bananarekin, txokolatearekin, estia bota genila, azukrerik gabe, gaur ingo dituena, holako madalena osasuntxu batzuk, olioarekin, eta gaina errezaldera, ez dugu ez adaskarik ibiliko, ez arrotzen, ez ezer. Dana irabiagailuarekin. Dena gaur irabiagailua bakarri behar duzu, denok izango duzu etxean, eta gehitzen jun gauzak eta... Turmisa. Alegia. Hori da, nik gaur turmisa ez dut erabiliko, baina erabili leike, eta kasunetan ingot porru pastela. Porru pastela, Izaskunek eskatuta, beraz, saltzatxo bat perretxikuena Nikola sartu otzatela, eta porruaz gain, hauko itxula, gari zain zuri bat. Abitu, ondo. Beraz, pastela goxua da, beti ondo sartzen da, eta errezeta, hause. Porrua eta zain zuriak txikituko itxugu da sartagin baten erregozi. Beste kasolatxo baten gauza bera ingou berakatzakin, tipulakin da perretxikuekin. Arrautza esnegainakin nahasi da gatzakin, piperro altzakin da intxaur muskatuakin ondu eingou, porru da zain zuri gorritxuak birrindu eta nahasketara bota, eta silikonazko molde luzenga batera pasa da bainu marian eingou 45 minutu 180 gradutara. Perretxikuak ardo zurixakin busti, alkola lurruntzen utzi, eta ur apurtxo batekin estali. Gero saltza birrindu ingou, eta pastela satitxu da saltzakin zerbizatuko. Beraz, barazki jale gaur bai, eta orduan hasiko naz bitxu porruekin, eta berez, engau lan aldaketa, dago lan eskura aurkitzeko. Engau pastela, kix bat izango bazan bezala, baina oinarri barik, ore euskorran oinarri barik, hau da, esne gaina eta arrautzak erabiliko ditugu betegarri xeitzeko, eta barazkixak zentzuk aukeratu ditugun, porrua. Porrua 6 porru, porru pastela da. Zapore apurtxo bat olan geixago emoteko bai, gari zain zuri batzuk. Oso onak eratzen diela. Hemen egia da, ez da, aurreneko aldia egiten dugula, holako barazki pastel bat, ezberdinak egin izan ditugu, egin alda komplikatua eta hori egiten dana da, hartu eta barazkiak egin izan ditugu egosita, zenarioa, baina bere formarekin. Gero, porrua bere formarekin, kuiatxoa bere formarekin erdi egosira, eta horiek gaur batzekin duen olako erretilu luze batean sartuta, eta gero bota gainetik, azkenean pastel hauek biltzeko erabiltzen den nahasketa, ez? Arrautza, esne gaina, eta tomate pixkat, ero kolore emateko erabiltzen dena. Eta horrekin gero mozten duzunean, horrek usten dira, sartu dizkion barazki ezberdinen formak, ez? Geruzak hain aldugu, hartu, eta zainzuriak azpian, gero kuiatxoa, gero azalorea erolan, horrek egin bardiena da danak egosita, olako hain izan dugu, eta baita bestea, hartu, barazkiak erregozi, gero birrindu, esne gainarekin, arrautzarekin da tomate pixka batekin, eta hori gero labean sartu Maria bainuan. Hau izango zen azkenean, arzaken arrain pastelan oinarria, baina barazkiak erabilita. Eta barazkiak sartzeko, beste modu bat. Azkenean, jende askori aurre ikosteiten zaie barazkiak sartzea, pastel moduan,
gero maionesa pixkatxo bat aldamenean jartzen diogula. Edo perretxiko saltza. Edo tomate saltza bat, edo lako zerbait, azkenean pastel hauek beroan eta hotzean jatea balago, bi aukera dauzkagu. Bueno, aukera ezberdin bat eta goxua, eta baita izan aldala, zegatik ez, Gabonei begira, zerbait olako sarrerako bat egiteko. Da saltzakin jolastu aldozue, olako itxaski saltza bat, edo arraina amerikari da itzen dozuela, da saltza putxoa sobrau dela, saltza horrekin lagundu, eta nik eronik, laburpenien esan dut, barezkixak birrinduko nitxula. Hori dago aukera bat, edo, bestela? Utzi, erregozi. Horan erregozitxa. Beraz, gero, erabakiko dugu. Zerein? Patri, lengunen egon ginen hitz egiten goratzen hemen, edari ardoa alkohol gabekoa, eta nola eta garagardoak, eta badakizu garagardo alkohol gabekoa egipziarrek asmatu zutela? Bai? A ber, hemen aipatu izan dugu, porruetaz da hitz egin izan dugunean, nola, holan, antzinako piramideetan, eta agertu diren jeroglifikoan, non agertzen zen, piramide hauek egiten zituztenak, beraien elikaduran oinarrian porruak zeudela, ez? Kipula porruak eta agertzen ziren. Hortaz gain, erateko, garai batean, alkoholdun edariak ziren, edari esan dezagun, osasuntxuak ez, garbiak erateko modu bat, ez? Azkenean beste ura hori da, kutsatuta egonan zen, alkoholdunak izien, eta garagardo ematen zitzaien. Baina konturatzen ziren, segun zenbat eraten zuten, lanean ez zirela horren... Trebeak. Trebeak ez zirela horren emankorrak, esan dezagun. Orduan, zer hasi ziren? Irakin iten zuten. Garagardo egiten zuten, gero irakiten usten zuten, alkohola lurrentzen zieten, eta 0-0 alkohola nik uste dut, egipziarrei zor diegula, o ez da egite egin batean. Eta gero berriz, ostu ingo zabien? Gero ostu ingo zabien, da, hartu garagardoa da, txak, 0-0. Zitxo? Baina, badauka bere zentzua, era gainera, erango zuten, osasun antzako, ero kaltegarria esan, nire esan ur garbia esan dezagun, eranteko aukera zeukaten, eta gainera alkoholik gabea. Seguro keja ingo zutela, hor sindikatuetakoa jongo ziren, hankejatzera, baina, orduan, farabia hori bakizu hemendik sartu, hemendik atatzen zitzaiola, eta kasu handirik ez zieten ingo, baina, hor geratzen da datu bitxi hau. Bestela esan da, porruak Euskal Herrian zenbat eta zenbat errezeta ditugu. Lehen egon naiz pentsatzen, ez? Porruakin, beti lehenengo etortzen zaiguna porru salda. Edo porru patatak. Porru patatak, porru salda, porru patatak, hor lehenena etortzen dana. Hemen ingen ituen lehenunean, nik inituen aurten denboraldian inditut, plantxan, hartu egositakoa, plantxan da ero romesko saltzarekin. Oso tipikoa dira baita, ospinolio batekin, egosita porruak osorik, eta olako ospinolio bat, kipuleta, piper gorria eta olako botata, hori ere klasikoa da. Nik initxun bebai, oindala gutxi, labian sartutolan gratinatuta burrata eta sobrasada. Hori da. Bitxisua, porru salda, birrintzen badu, esne gaina eta esnea botaten badiu, bitxisua daukagu. Gero, kitxari ere porrua botatzen zaio, beti ere. Olako porru pastel bat, zan da, hau egin genuen oindala urte batzuk, hartu porruak egosi, gero urdaiazpiko egosian bildu horan, eta gero irinetik eta arrautzatik pasatu, frijitu, eta holako tomate saltza baten gainean ero, zoragarri eta beste modua porrua jateko. Eta, molakoak, ez da, oin bertan, sopak, kremak, gero, beste osagai, beste errezeta pila batean, ez da osagai nagusia. Baizik eta oinarria, ez azkenean erregozitxa da biena. Zenbat aldiz entzun dugu, ez dakize jatetxetako patata tortillaren, ero kroketen sekretua, ez dakizer, porrua esartzen diote. Hor hartu, eta porrua esartzen dizkiote, kipula sartu beharrean. Eta hori bai, porruak aukeratzeko garaian, surtoia trinkoa izan behar du, ni txikizalean, betiko tamaino honek finak eta horre beste hundik eta kartzen dituztenak horrek, horrek Riojatik kartzen da, bez. Horre die, egia da bestia xamurragoa dira, desente xamurragoak, azenarioa bezala, azenario honek fintxoak txikiak eta horrek zoragarria dira, eta porrua, bai, garrantzitsua da, ostoak era, gaineko berdeak, trinko izatea, eta holako golperik eta ez izatea. Jan porrutik, txerria bezala. Txorienen dena jan dugu porrutik. Hau da, bizarrak ere jan ditugu, ondo garbituta lurrak kendu, frijitu eta kurruskari geratzen dira, oso goxuak,
porrua, nola ez, beren borra, mila gauzatak, hor bezala, eta berdea ere erabili alda. Nik daukat errezeta bat, berdearekin egiten da dutela olako... Salda, oi asko salda. Ez, hau, albaka botara beharrean, pesto antzeko bat. Beitu. Porru pesto bat, bai, eta oso hona geratzen zara. Orduan, bueno, porruak eros ditzagun, oin gaina oin porru pila daukau, eta olako eguraldiarekin, olako porru salda, porru patata batzuk, makaia bagitzen badu, porru patata batzuk, lehatzarekin, ikusgarri geratzen dira, eta horrekin, beti, ni horren aldeko da nahiz, bakizu, ni plater bakarren oso maitalea izela, horri izango genuen, porrua makaia barekin, klasiko handi bat. Nire eman jefe oiari, lehen zan bere jefi, porru deitzen sotzien. Zeba? Da nik esaten porrua guzteko jakon edo. Zan altua, da txuri-txurixa eta argala. Antza gaztetan edo, ez dakit ematen zaben porrutxo bat, eta beti porru. Hor, non zan? Zaldibarren bat dago olakoa, baina beta horrekoekin, ordan nola ditzen diote? Mortadelo. Oien, Egia, sudurra niko luzenga eta... Porru politxa da, baina mortadelo... Bueno, mortadelo, baiteke, eta berak oso ondo berak ondo hartzen da berak? Bai, inaute erixetan, disfrazatzea pila gustatzen zitzaion, esan tipo eta... eske mortadelo, niri mortadelo, naiz, da mortadelo... Bueno, mortadelo eta Filemonen bideoak irakurri dituzunentzako, bueno, badakizu mortadelo artista dela mozorrotzen, eta tipo honek berak rebindikatu izan, hombre, ni mortadelo naiz, orduan, eta oso tipo, oza, mozorrotzen originala benetan, tipo, artista. Oso ondo, porrua mosten Bai, jarraitzen dut, oso ondo, nik sei porru nauzka, bai. eta hemen txeia bukatzen dut, baina ontxe saltzakin hasiko naz. Orduan, saltzan bai, porru geixo balgako mota, baina, bueno, oinarritzat, beste barazki bat oinarritzat asko jaten duguna, tipula beraz, tipula, eta perretxikoak. Bala, betxo, 0-0 etiketa zeitzein dugun ontan, asmatu zutela 0-0, gaur egun zer daukau, zemat etiketa supermerkatura juten bagara, light, 0-0, diet, 0. Gluten gabe. Bueno, horrek ez du esan nahi osasuntxuak direnik. Ze jendeak olako zerbait ikusten du, gaina oso handi ikusten dela, horre espaziotik ia ikusten dira etiketa horiek, horrek ez du esan nahi osasuntxuak direnik. Hau da, light izatea zerbait nahi du esan bakarrik, euneko berez jatorrian dauzkan kaloria baino euneko 30 gutxiago dauzkala. Nola kendu dizkioten, zer kendu dioten, zer gehitu dioten, ez du esaten. Ez du esan nahi osasuntxoagoa denik. Bakarrik kaloria gutxiago dauzkala. Hori nik ikusi nagoen, esne kondentsatua, eta esne kondentsatua euneko 0a, azkenean gantzik ez dutze botatzen, esne hau koipeduna, osea, koiperik ez daukan esniakin hau, honekin eitzen da, eta jartzen zabe, gluten gabe, euneko 0a gantza, ez dakizan, baina azukria, da orduan, kolore, bakizu zigor, kolore larrosakin holan emakumientzako jartzen dauela olako gauza lightzak, eta holan dago esne kondentsatu berezi bat, danik esatena, baina, hau, norbaitxek sinistuko dau? Bai. Horan da, jendea sinistu iten duelako. Honek, 0-0ak, azkenean, gaina, zaporeak eta hori, gaina, lortu, berai saiatzen dira lortzen da, emaitza berdina lortzen, kenduta, ero azukreak, ero koipeak. Azukreak kentzen badizkiozu, koipe gehiago sartu behar zaio. Eta koipeak kentzen badiozu, azukre gehiago sartu behar zaio. Orduan, osasuntxu ez daude jaten horiekin. Olakotan, askotan, hobe da, jatorrizko benetako produktua hartzea, olakoak hartzea baino, azukrerik gabe, azukrerik ez diote botatzen, baina edulkoratzaile pila botatzen dizkiote, eta olako, eta olako gauza kimiko pila botatzen dizkiote. Orduan, gauza batzuetan, hobe da, oinarrizko hartzea, eta neurri txikiagoan, beste hartzea baino. Azkenean, kontua da, ez da, koipeak gure gorputza behar ditu. Gure gorputza koipea behar du. Ze kalitateko koipea, ze koipe jartzen ditugu, ez? Ez da berdina, oliba olio bat, intxaur batzuk, izokina, aguakatea,
jatea, ero, ditxarkeritan eta olakoetan sartzen dizkiuten koipeak, ez? Gaur egungo janari prozesatuetan, ez? Ze koipere erabiltzen diren, ez? Alatabe, gure lagun izaskunek, eskatu duzku gaieta osasuntxo batzu, gazuk osasuntxoak ingotazu, ez? Madalenak. Bai, nik olibarekin ingo ditut, koko azukrea erabiliko dut, azukre bat dela, baina osasuntxoa, harto gainean ingo ditugune madalen hauek, zeliakoek ere janako dituzte, ze arroz irina erabiliko dut, orduen, badira holan, koipe osasuntxoak, oliba botako didalako, arrautzak ere koipe onak dauzka, azukrea dauka, hor eskaren gainatuko, nahi duzu gutxia bota, eta listo. Eta zer gehiago botako diot, altzagarria eta gauza gutxi gehiago. Eta hau bai, nik gaur plateran abile ditzen, azkenian, lehen gaiak ikusten badituzu, horre di ez, lehen gaiak, esne gaina daukau, ardaua, perretxikoak, arrautza, eta barazkixak, beraz, osasuntxu haua, ezin. Ez. Izaskun moian, aipatu duzu Izaskun, da nik Izaskun ezagutu nuen duela... Sortzi urte, sortzi urte, bai, txorien bukatu genuen, da udan karabana saioa genuen, eta han ezagutu nuen Izaskun, erreportari moduan, saltzera utza, alaia, ditxarratxera, nahiz eta zu lotzati eta isila izan, horrek atarako izkizu hitzak, eta, jendearekin oso ondo konektatzen zuen pertsona. Egia da, ikusi, saioaren hasieran ikusten genuen, seguk iten genuen erri juten ginen, karabanarekin, eta han, iten genuen lehen, ordu batzuk lehenengo batzar bat nik nora jungo zen programa, hor, lantalde guztia batzen ginen, eta gero, erreportariak, Izaskun bezala, bialtzen genituen, euren kanpora, ero norbait elkarrizketa bat ikera, eta horregi esan, horra aurkitze ginen, eta batzutan saioa bukaeran, bestela saioaren bukaeran, bedaiek itxera juten ziren, erotortzen ziren. Eta oso ditxaratxera, oso baina, bermiotarra, zuek batzuk esango zuen, baina eske, ulertu, telebistan oso garbitze egiten duzuentzako. Bai, gero ja konfiantzan, kamara ez dagoenean aurrean grabatzen, han ingurukoa garena ulertzen du, baina Gipuzkoar batek suposatzen dut, holan belarria ondo holan, nola? Bai, bermiotarra zitzen. Bermiotarra politxa da, nik Izaskun ezagutu nauen, txorienen hasi nintzenian lanian, ze azkenian bi basuekekin kointzidetzen dugu makillajean, eta nik Izaskunekin, makillajean orduak pasaitxut, eta benetan oso neska. Eta biak isili-isilik, ez da? Biak isili-isilik, ez da? Ez gara asko berbaitxekoak. Ez, imaginatzen dut, egon zinten, ispiluari begira? Gidoia eta entxaiatzen. Hori da, egon zanan, nola irezen duen, txanda eskatu, nola zan hitz egiteko, argi gorri bat, ero makillajekoa jartzen zen horre tartek, hola esaten txanda ematen bati, ero nola iten zen. Hori, bakizu Zigor, telebistako magia dela, eta hemen ikuste duzu Zigorre bai, ez dela isili geratzen, baina, gero egisa da, kamara kendu, eta bere egunerokotasunean, ez da bera, hainbeste berbaiten. Ez, eta gehi, bikotean etxean diskusioa beti da, kontauzu, nik ez dugu zer, egun guztia, kontaria hili naiz, hor Luisen aurrean, kamara bati historia kontatzen, zu bestaldian zaudetela, baina bestela, ni. Eta eskolan egoten garenean bebai, han gurasoak egoten dietalde baten, da ni gaizkina baten, baster baten esertzen naiz. Izaskuntari berdin. Entzun. Beraz, makillajean egoten gara isilek, ez da holan gauza bat barriketan mononto zuen. Hainbeste itxen dugu telebistan, gero ja, isilu itxen garela. Hau ere Euskal Unibertsitatean ikasitakoa, eta, maskila urte batzuk, 10 bat urterako ero jongo da, hemen kasetari gazte talde berri bat, hemen egon da, belaunaldi bat sartu zala duela urte batzuk, eta, hor jarraitzen du, saio ezberdinetan, normalean ETV baterako, baina ETV bian ere erderaz entzun diogo, eta egia da, graziosa da, erderaz hitz egiten, eta, kasia eta hori, jatorra eskua, ditxaratxera bat, eta gazi eta gozoa gustatzen zen. Eskertzen dutzagu Izaskunei bebai, errezeta holan desberdinak proposatzea. Segisa da, galdetzen dutzagunean, holan, aurpegi izagunei, bidari errezeta bat. Zamunduzuak, patata, tortilla, gazta, tarta, kroketak, eta bestieta. Ez hori hartu da dau. Ez bestie bebaia esan da be.
Eta behitxu, Izaskunek proposatu dau, biolan gauza original. Bai. Eta Izaskun ikusiko duzu baita, ziur telefono hartzen ongo da, eta han egoten da baita gero kamaren aurrean eta han danok egoten ganean telefono hartzen, bera elkarrizketak egiten ibiltzen da, eta non, eite maratoian, ze azkenean, danon nahi dugu urte asko eta bizi, baina asko eta ondo kalitatez bizi behar ditugu urte horiek, eta hori da urtengo ITB maratoiaren, horra bideratuko da dirua, ez? Ikerkuntzara, bai, osasun mentala eta fisikoa, eta, ziur, urtero Izaskunan egoten danako, hemen maitik, etortzen da abisatzen dizu, zigor, gero zugana jugonaz, eta gero ondokua ez da egin horre, joten da, eta elkarrezketa ingo zuet, aberzema diru jaso duzuen, da, aurten ere ane hongo da, ikusiko duzue, eta ziur tokatuko zaiola telefono hartzen egotea, eta zue, badakizue, bizi-bedi biziposa, eta animatu zaitezte, eta zuen ekarpen txikia, handia, aldu zuena, eintza zuen mesez, eskertuko dugu denok eta. Danok, eskertuko dugu, sartzaro aktibo eta politx bat aukitzeko. Hori da, garantzitsua, Kalitatezko bizitza bat nahi dugu. Ostirala, hortzirala, Marikua. Eta astebururako planak, sartuko izkizu plan batzuk? Planak banitxun, baina ia aldatzen duten. Oin, Euskal Herriko azoka garrantzitsuenetako bat, daukago Zumarraga eta Urretxun, Santa Lutzia. Bi herriak lehen, ustut, azizila eskion egiten, eta gero ia Urretxuk hartu zuen, eta 1976 Zumarraga eta Urretxu batera egiten dute, ni behin egon da nao, gure jefiarekin, Inigorekin, eta keston girua. Danian, orokorrian girua ikusgarria, handagoen azoka, gero musika, jende pila bat, merezi duen asteburu bat, eta, Donosti inguruan ero bizi bazarete, eta gaina, bakizue, trena daukazu bertara juteko. Aukeran, trenian joan beti, eta hemen Oiartzunen badaukagu txerri eguna baita ere. Hau egiten da, justo, lehen igandetan izaten zala, baina oin ja larumatetara pasatu dute, eta hau izaten da, justo, Santo Tomasak baino, astebete lehena horran, pixkat aurreratzeko jendeari, eta, mosorrotuta ez, baserritak jantzita jututa. Mosorrotuta batean bandetako izango da, baina guretako, Euskaldunok garenendako, guretako gure traje tradizionala. Hementxe, ardo txurixa bota hotzat, Ontxe, urakin estaliko, hementxe gogoratu hau saltza izango dela, eta ontxe, pastelakin joango gara, eta, hemen, ura berua, eta hor joango gara, saltza kosinatzen. Hementxe utziko tura, hemen espadu molestatzen, gero biekot, biekot, ontxe, behitu, egin gotena da, hementxe, arrautzak apurtu, lehenengo esne gainagota. Hementxe, pentsatzen hauen ni positibo hemen 300 mililitro sartuko jatela, baina ezkenen bixak esne gainari, Bale. Nik uste, esneat, gaina jarriko dute? Ez. Bale. Txikisa geratu jaterako ontzisa. Gatza eta piper beltza beti, eta sartuko tzat bai, intxor muskatu, holan, puntatxo bat. Beraz, hau, arrautzekin nahaziko, 6 arrautza, 300 mililitro esne gain, gero bete garrixa, eta gero Maria bainuan kosinauko. Bale, eta pirrindu gabe, holan, pusketak ikusingo dira, ez? Azkenean erabakiot, baiet. Holan, sartuko, da pusketak ikusteko, ze gaur ez gauz ume artian, igual, umeak gaukitzen baginon... Hor ez daukate zerre egin, hemen nola banatuko zuten, gaina, gero, ez dakit. Hau banatzeko ez, zuzenia etzabin jango igual. Zautik... Ez, ume batzuk ez jakenak ustetan nolan barazkisa eta ikustia. Horrendako bai, birrintzia daukagu, lehenengo. Bale. Hemen, azkenean lehen esan dizuna, hau izaten da, oinarria edozein pastel. Labian egin dako edozein pastel, bardin zait, pastel ero budin, gozoa ero gazia, hau da oinarria. Arrautzak, esnea ero esne gaina, egia da esne gainarekin krematxo geratzen dela, eta gero nahi duguna, zagarkon pota bat. Honi hartu eta kafe, lau sobre kafien agota, eta hor daukagu, azukria gehituta noski, hor daukazue kafe budin bat. Sobratu zaizkigula, eren egundik kroasan batzuk, edo berdin, olako zerbait. Arrarua, baina inoiz gertatu alda, hori gertatu alda. Bartzen ditugu, horrek ondo bustitzen ditugu, eta hau ere, jarri olako budin oinarri batet, hau botatzen diogu, azukrarekin baita ere,
eta hori beste budin bat. Eta gazietan berdina, arraina mamurtuta, bakizue arzaken errezetan itxaskabra erabiltzen zala, eta hori hartu, lehatza ere inalduzue, nahi izan eskero, mamurtu, birrindu irabiagailuarekin inalduzue, tomate saltza pixka bat, kolorea emateko, eta hemen beste bat, perretxiko pastel bat, nahi duzuena. Zuek nahi duzuena bota aldiozue, eta gero, bueno, hor, labera sartzen dugunean, beti Maria bainoan, hor, nik beti moskatu nagoena pila bat. Nik beti budinak ikasi nituen, temperatura basuan denbora luzez, ez? Ze hor, budin batean, flan batean, burbuiak hartzen badira, hau da, irakiten badu labian, hori faio moduan ematean. Ikusten dituzunean budin batzuk flanak ireki eta burbuia dauzkala barruan, holako puntotxoak, hori, bueno, ez da infina eratzen, ez? Horretako, hobeto da, temperatura basuan. Arzaken errezeta, eta jatorrikoa eta da, 240 gradutara, ordu terbiero. Bai, topera labea. Eta ez die burbuiak ataraten. Nik ez dio kasurik inoiz arzakeri. Nik hartu eta hor esan dut. Osa, maizu handi batek esaten dauna zetako kasu egin. Juan Mari, eta beti esaten dut, frogatik dut, ez. Hor hartu eta nire zigorren alde errebelde ateratzen da, eta Juan Mari parkatu, arrazoi izango du, eta horrela izango da ziurrenik, behanik hartu, eta ez, 160 gradutan ero, jartzen diot, ordutxo bat erolan, eta badakizue jakiteko inda dagoen, laban bat sartu, garbila ateatzen da momentuan, listo badago. Eta Maria bainoan eitzeko, hemen silikon asko molde bat, beste motatako molde bat baldin badaukatzue, gogoratu ondo margotzen, olixuakin gero ondo atarateko, eta hemen jarriko dugu. Hau, eta gero aldamenekua, hemen ura, bero daukau, berez, sartuko zau ura, moldean erdiraino gutxi gora bera, eta hau joango da 45 minutu, 180 gradura. Bitxartean, daukau hor, saltza eitzen, saltza etorriko gara birrintzen ja. Eta hau, epel dauela, aldugu bero dauela jan, aldugu hotza dauela jan, edo epel. Beraz, ikusiko gero, zeran zerbitzatzen dugun, momentuz ni, labera noia, 45 minutu, hau Maria bainoan kosinatzera, saltza birrintzera, eta gero isa batera zerbitzatzera. Hemen itxeko izut. Hala. Listo, perretxiko saltza. Ontxe, bertauko... Onjoak aurkitu dituenak, norbaite suertea baldin bauka, onjo batzu sartu. Haula zaporea. Bestera, perretxikoekin nik jarri otolan, perretxiko nahasketa bat. Aurkitzen da bela, shiitakea, ostra, eta karduana. Gero, lehorrean beha izaten dituzte, horre gaur egun egia esan, perretxiko munduan aukera zabala dago, dendetara eta juten bazarete, izostuta izateaz gain, badauzkazue freskoak izostuak, eta lehorrak oso interesgarria dira, ze horiek gero hidratatzen jartzen dituzu, uretan, eta ur hori gero erabili alduzu risoto bat egiteko. Hau da, orduan, salda batin beharrean, onjo horiek hidratatzeko erabili zuen ur hori erabili gero, risotto hori bustitzeko. Eta bitxu, zigozelako politxak eratuan gure pastela. Bai. Beraz, hemen jarriko dugu gure taulan, eta engoitzugu xerra batzuk, ez? Bai. Holan pastel bat izango bazan... Ze hori ogitarteko bat izango bazan moduan holan bizkoekin helduta ez? A ber, aukera bada hau. Galdetzen dut. Aukera nahi izan ez gero? Ito, lehenean egon ginela eskontzatan da zerre moten zan, arrai pastela ero olako barazki pastela bat, ero pastelen bat, beti egoten zan eskontzetan. Oso tipikoa. Holan bizatitxo, eta gainean saltza apurtxo bat, hau perrexi apurtxo batekin holan bebai gainetik, bikain geratzen da. Eta gero, saltzakin hementxe aldozo jolastu, esne gaina apurtxo bat, bota esne geixau, salda geixau, ur geixau, zuen, testura holan, gustatzen gatzuena, aurkitxu bat, Guk apurtxo bat jarriko zau. Eta gero nik uste dut, saltza geixau egin dugula, pastela baino. Orduan, aukeria, hau pasta batekin jateko. Pero hemen izan dugun hori arrautza batzuk galdarrestatuta, temperatura basuen ez daukazu, arrautza bat, galdarrestatuta, eta ero krema honekin, eta hogi txigorki batzuk gainean, zoragarria da. Tasketa hori, arrautzak eta onjoak beti ondo. Bai, oso goxo, eta hemen txaukau, gure porru pastela, perretxiko saltzarekin, izaskun moian norentzako. Hale. Hemen ikalduko zet.
guk erabaki dugu epel zerbitzatzea. Eta ikuste duzu, baina, eske fin-fina dau. Zeu nadien porrua, ni porrua, berentan, da gauza bat, barazti bat. Pero, egia da, kix lorrenean eta gazta, irugiarra, ore euskorra da sartzen dut zila, pila gauza. Baina, askotan, eske, ez da hogei, beste behar, ze porru holan simple batzuk inguri, simplea pentsatzen dakunakin, ze fin geratzen den plater bat. Bai, askotan, beti izaten da. Lau gauzarekin hori bai kalitatezkoak erabilezkero, eta maitasun pixka bat jarrizkero, dena ona. Eta hurrengo errezeta ere, osai askorik ez dauzka, zuek ero moldatzea daukazu, azukre kokoa erabili beharrean, txuriakin eta berdin geratzen da, baina zei gurekin, eta ikusi nola egiten diren, oliba olio madalena batzuk. Eta aste honetako azken errezeta, madalenak oliba olioarekin, ero oliba olio madalenak. Osagaiak, zaporea gehiago, egia da, ekilore olioa eta oliba olioa, erdi eta erdi jarri jot, 75, baina hartu dut Virginia Extra. Hau da, potente hartu dut, eta beti esaten da, bizkotxoak egiteko garaian, eta koipe bat behar da beti, gurina, ero olioa, eta normalen ekilore olioa erabiltzen da, suabe izateko. Hemen nahi dugu oliba olio zaporeo egiteko. Gero limoia noski izango du zaporea limoiana, baina oliba olioa bota, beldur gabe holan bat potente daukasuna, ze horrena dira azkenean, orain ingo dituen, madalen hauek, eta horrela ingo ditu. Arrautzako opor batean kraskatu, azukrea gehitu eta minutu batez irabiatu. Jarraian, limoia sala, bi olioak, ura, gatza gehitu eta beste minutu batez jarraitu birrintzen. Arroz irina eta altzagarria paetu eta bere gehitu. Irabiagailua sartu eta berriro birrindu. Ore homogeneo bat daukagunean, mauka batean sartu eta honekin madalena moldea beteko ditu. Labea 220 gradutan jarri eta 10-12 minutuz bertan egin. Eta hauek dira madalena batzuk zujan aldituzu dozenaka, Patri. Nahi beste. Ez da inbesterako izako. Gauza da, osasuntxua izatea, baina jendeak bebai pentsatzen dau. Osasuntxua danez, jango itxut, 30 da, ez da ez pasatzen. Ez da ez pasatzen. Bai. Ez da hola. Fruta ere oso gana danez, kiloka jango dut. Ez, neurria. Bueno, truko bat, zerbait muitu behar baduzu ero, holako zapi busti bat azpian jarri, eta hau gutxiago mugitzen da. Bestela hemen, mugituko zen. Eta hemen behar dugun gailu bakarra, esan dako, irabia gailua izango da, eta honekin jungo gara, aurrena bi arrautza eta koko azukrea hartu, eta minutu batez ondo biritzen, eta azukrea ondo desegiten likidoa. Ondo. Eta guk gaur egun erabiliko ditugu honek moldeak silikon askoak, honek ero ez daue bihar zaskenean, segitxuan desmoldatzeko oso errezak die, eta ez daue bihar olixua, gurina da honekin jartzia, baina bestela, ukitzen baituzue beste mota bateko burdin eskuak eta honek, horrek baina horretan papela jartzen normalen, madalenan papela, eta berez, madalenan papela, eta nik uste nuen baseola hemen. Eta ez dau? Ez, baina, molde hauek badauzkegun ez beti, hori da. Honek jarriko ditugu, baina bai, bestela, edozein supermerkatutan saltze dituzten honek paperezko ontzitsua die, eta, erosuak die. Gero, ez gara ibili bero atarratzen, olixua botaten, eta higienikoak eta erosuak. Eta horre balio digu, mufinak egiteko eta madalena. Lehen gara batean dena madalena ziren. Gaur muffin. Gaur egun muffin dala madalena edo cupcake. Cupcake, hori da. Horre die, apurtxo bat zapalauak, horre eskakea inbeste legami botaten, eta gero gainetik aukitzen dabe krema desberdinak. Nik aspaldi ez ditxu dela batzuk egin. Cupcakea da, izan behar da kremakin, ez? Kremakin gainean, holan. Mauka batekin jarri da horrekin. Beraz, oindala aspaldi ez ditxu dela egin, igual idazten dut errezetan bat cupcakeen batena, ez dakit. Igual utziko gabonak pasatzea. Zenbat da, hilabeteko kilo bat hartu behar da, ez, bitele? Nirtako? Bai. Baina banoia hartzen, lasai. Horretik, hemen danak aitzaki esaten, eske aurra, barruan daukadana janin behar du, eta... Egunean eskontza baten justo, aukinaren eskontzia, eta aurreko egunean, joan ginen afaltzera. Eta laguneko, azkenik ez dugura asko afaltzea, ze bixer, karo, eskontza da soinekua, eta ez dakizel, eta ez dakizel. Egun batetik bestea zerringo, bapatea no... Ez, pustuta juetia, harina faltzia,
da holan astuna faltziakin badaude desberdintasuna. Da nik esan jarri pizza eta jarri hamburguesi zen egin berdin jat, tripa bardin aukiko, así que, listo. Hor, egia da, soineko bat iten danean eskontza baterako, hilabete lehenago, zema denbora lehenago egiten da gutxi gora bera. Ez dakit, soineko bat eskontza baterako norbaitek. Eiten badiote, erosten badu. Bueno, erosten bada, aurreko egunean bebai aldozu erosik gaur egun. Baina normalean nolako gauza jendiak ez da, ja aste batzuk lehenago ez da azten erosten da hola. Bakitzu jendiak, prebizioa daukala eta batzuk gustatzen jakela, hori danetatik da, bau jendiak eroste ditxula 3 hilabete lehenago, eta bau jendiak aurreko egunen arte ez dakixela ze jantzei. Baina nahi dut esan, gero 3 hilabetean, hau, kontrola bin behar duzu, ez? Pixkat nahi dut esan, ze bestela beste soineko bat errezu behar duzu. Hortara oinarretu dizala. Hori. Bueno, Madalena, badauz, mota askotarikoak, gaur olioak egingo ditugu, eta badauz batzuk berezixak nik esaten badatzut, Jamaikako Madalenak ze etorriko jatzu burura. Jamaika eska, para. Pentsatzen ari enbizustazula txantxa bat orana. Ez, niko loko. Ez. Eta zer da, marihuanarekin? Ez, da, ibizkoarekin. Zeki? Ibizkoarekin. Zer da ibizkoa? Ibizkoa da, Jamaikako lorea bezala ezagutzen da landara bat, holan lore bat, mendebaldeko Afrikan oso ezaguna da oso erabilia dana, eta, oso estimatua dien, zaukie kolore oso bizia, aragitsuak dien, eta nutrizionalki bebai interesgarriak. Dia, C vitaminan aberatsak, eta antioxidatzaile natural pila bat dituzte. Orduan, indaue, Norvegiako zentzirade talde batek, egin dagoelako, errezeta bat, lortzeko, Madalena osasuntxu batzuk, ibizko loriakin. Orduan, itxen daue, hau, ibizko lorea, bebai ezagutzen da, Rosel kaliza bezala, kaliza da, hau, asatik gorri eta aragitxu hori, eta, hori ardute itxe dituzte Madalena batzuk. Eta horrek, kristoneko arrakasta daukie, osasuntxua dira, eta goxo-goxua. Baina horrek ere dozenak ezin dijan. Horrek besta. Nik uste bapes ezin dela dozenak. Bai. Gero albondorioak izango dituen ero ez, hori beste gauza bat da. Hori da. Bai, nutrizionalki interesgarri die eta gehigarri artifizialik ez dauzkie, baina horrek ez dago esan nahi, alditxugula 20, 25, 30 jan. Hori eskenean, bat edo bi jan, baina gorputzak eskatzen dutzuna, ez? Merixen datzeko besto zu 20 jango. Nik kasuin behar badio, nire gorputzak eskatzen diodana, bai. Bueltak abilekote. Nik benetan burruka inbar dudala askotan nire gorputzak ez jateko ni nahi dudan guztia. Nire hilo bai, gaztienak daukza 10 urte. Eta beti, goze da beti. Beti goze. Eta gainera, litxarri xakin da beti goze. Eta beti, eske ama, eske osaba, eske goze naz. Eta duzu, eta amak egaltutza, baina zezauz goze, hemendik edo hemendik. Eta beti izaten da hemendik. Hau da, zure gorputzak eskatzen dutzuna da, geixau hemendik, goze izaten bazara, baina askotan gula hori holan jateko gogo hori hemendik dator. No jaten du gaur egun hemengo gozearekin, gutxi. Gehien bada hori daukela. Gula. Zu korrika itxen zoi ezen nian, da etxeratzen zaren nian, goze sentituko zara. Ez pentsa, ez dugu horren beste korrika itena. Edo goiz baten, altzatzen zara eta ez dago zuko saltzeko gozia. Bai. Zer baino lehen, hemen, limoia zala, erabili dut, limoia hauek, naiz eta etxekoa izan, ondo garbitu, eta gehiago erositakoa badira, ze badakizue argizari bat botatzen ditela, holan dirdir gehiago egiteko, orduan, azala erabili behar duzuenean, ondo garbitu. Limoian azala, ura, 105 gramo, 75 kilore olioa esaten, kolore berdina daukate. Biak kardena, baina testura desberdin. Eta hemen, oliba olioa, beste 75. Hartu eta honi beste minutu batez, hemen, astu baino lehen, gatz puntu bat, eta hau ere, honi, dana batu arte, eman ningo dio, soa, beste minutu batez. Gero falta zaigu, arroz irina, orduen zeliakoek hartu aldute hau, eta altzagarria. Oso ondo. Eta Madalenak bai askotan erabiltzen die, pastelan ordez, kandelak jartzeko, eta urtebetetziak ospatzeko, ez horan, modu txikitxo baten. Eta, kandelak uste ditugunean, gure adina hor jartzen dago, zenbakixetan. Bai, lehen garrai batean jarritek genituen 6 kandela, gero 7, 8, gero eltzen da puntu bai,
ja dana beteko genula. Hogeitik aurrera ja kandela geixegi die. 15 ez duten nahi olakorik ez da, horretentza. Eta gaur egun bi kandela eta beti zenbakixekin. Nire kasuan 3 eta 4 jarriko zauen. Bai. Zigorren kasuan 4 bederatzi. Bat eta bost. Bost eta aldrebes. Hori garrantzitsua da ze ordenetan. Nik uste baiet. Bai. Bueno, zuetako bat eta bost jarriko. Bost eta, venga, ba. Hori nera mamai bai, 85 jarri bidean 59 da. Bera jolan geixo gustatzen jako. Claro. Ba, listo. Ba, bueno, horrek ez dago esan nahi, zuk adin hori daukatzonik bakarrik. Ze gauza bat da, adin biologikoak, edo zuk baukatzunak, eta beste gauza bat da, zure gorputza edo zure zelulek daukien adina. Zedauz pertsona batzuk, euren DNA erlojua bizkorra joaten dela, eta geixau zahartzen diela beste batzu baino. Azkarra osartzen diela. Bai, hori da bizitzan ohituragatik, ez? Azkenean, erretziak, edatiak, ohitura txarrak eramatiak. Lo gutxi, da horrek itzen dau, zure DNA erloju hori bizkortzia. Eta gaur egun adimen artifizialakin erloju horrek salgai dauz. Bai, dauz, olako erloju batzuk, eta, neurtzen ditu zein dan, zure benetazko adina. Nik igual nahi xabatez jakitia, ze bapatian olako erloju bat jartzen badot. Biteli, fidatuko zinen olako erloju batek esaten dizunaz. Ze gaina, gente batek, hartu ez da, eta erloju horrek esaten diuna, da bai hola da, eta sartzen hau, eta orduan buru hasiko zaio, bueltaka. Horregatik, hobeto ez jakitia. Ez jakitia eta bizitza osasun bat eramatia, eta azkenean, horren alde itzen dau, EITB-ko maratoiko aurtengo leloak. Bizibedi, bizipoza. Ekarri zuen ekarpenak azkenean ikerketa osasun mentala eta osasun fizikorako, azkenean gure zahaltzaro aktibo eta positibo bat izeteko, hori bultzatzen gabiz aurten, beraz, nik uste dano gauzela horrekin adoz. Bai, erloju horrekin ero gabe, aurrera goa, bizitza aurrera doa, eta aldala, kalide honekoa izan dadin, eta osasuntxua noski. Eta horretarako, horrelako malenak, olako gauzak, baina, ez dakit, beste edo zer, baina zuek indako etxean aukeran, hau, esan duena, dozenak ezin da jan, baina noski, hobe da, haue jatea, erositako batzuk izan ez, erositakoak ere kalidadeak eta kalidadea daude, noski. Erositakoak okinak itxen baitxu, artizagoari eta goxuak, ondo. Hau, listo, ikusten zuen ja hemen dagoeneko dana batu zaigula, holako krema homogeneo bat inda, eta hemen aizea sartu ezer lasai. Altzagarria bere lana ingo du, eta madalen hauek igoko dira. Hartuko du horrelako mauka bat, edo bestela burduntzali batekin, baina egia da honekin hobeto botako digula, hau bete, eta, gure moldetxo hauek, goraino ez bete. Bete 3 laurden ze kondotan izan, honek goraka altzatu inbar duela. Eta labia, nik oin daukat goitik eta betik jarrita. 220. Izaten badugu aizearekin, 200. 20 gutxiago. Aizearekin jartzen baduzue. Hau da, air fryerra erabiltzen baduzue, olako katxarron bat erabiltzen baduzue, ze hauekin aldira, berdan. Orduan, hartu eta 200ean jarriko genuke, 220 beharren. Hartu, hauek. Eta hau, nasketa berdina izango zen, bizkotxo bat itxeko, ez? Bai, azkenean, madalenak zer dira? Bizkotxo txiki batzuk. Hor, kontuala, madalena gurina eraman behar duela. Normalean, madalenak gurinezkoak izaten dira. Guk, kasu honetan, koipe moduan, sartu diguna da, olioa, eta ekilore olioa. Baina, madalenen zaporea bada pixkat gurina ekartzen dugu. Eta gurina, egon gara ipatzen koipe honak eta ez, eta gurina ere neurrian, eta gurina daude, zuk hemen anekdota kontatu duzu, erosi zenuen gurin hori olako paperean bilduta ematen zuela munduko gurin artisauena, baina gero esan ez da gurina ere. Olakoak ez. Bai, eta gurinak, bere esate dute, gurin batek izan behar ditula 2 osagai. Esnea eta gatza. Gatza esne gaina eta gatza, hori da, eta gazduna bada. Ez dute beste zer izan behar gurin batek. Orduan, ikusten maituzu hor, eta ez da izen bat osagaiekin, hor trampa ziur bada hola. Honek, 220 gradu,
12 minutu. Emaitza? Haino, itxabin arazten jentiari. Zetako. Hemen daukazue. Ala... Tatxan! Egoxo. Tatxan! Hemen gure, Madalenatxoak, eta zer ez egiten dien, eta espadaukazue. A ber, irabilagailurik espadaukazue, adaska batzuekin ere nazten, berdin lortzen du. Ondo nazi, azukrea eta ez egiteko eta ondo nazteko. Baina, hauek dira gure olio Madalenak. Erditxik zabaldu, txokolate puxketa bat jarri. Euneko larogeita bosta. Ja, biteli. Euneko larogeita bosta, osasuntxua garela. Vale, venga, hartu nahi duzu. Hau hartuko, ni Madalenak pila gustatzen gata. Bai. Hau kafernetxo batekin. Eta oso samorra dira, geratzen dira benetan. Bai? Ez dira lehorrak geratzen. Kaferne bataz. Eta zaporia. Limoia. Oso, bai, limoian ikutu dauka, eta bizkotxo batena, beraz, ontxe, gozaltzeko. Kafia hartzeko goiz erdixan, Paskal ordurako. Merixen datzeko, baukau, aitzakia beti Madalena jateko, holan kafetxo batekin, kakao edari goixo eta bero batekin bebai, da, bueno, darakin ondo sartzen diregia, zen? Bueno, Izaskun, espero du zure eskaria bete izana, Sí? eta, bueno, hemen, gazi eta gozo, zuretzako, eta zuentzako baita ere. Astelenean hemen izagoa, da, kastronde bat daude kuadria. Hola nezita lanekin, Patri. Hori da, ekipo, zuek bizkotxo gabe gero, Madalena geratu zarete. Hala, eta zuek, etorri nahi baduzue, eta bestela, astelenean hemen ikusiko. Hori da, gaur bukatzen dugu gozo, eta astelenean hasiko gara gozo. Hori da. Asteburuan, Agur.